ezin diote zer egin, eta bitartean joango naiz partida kargatzen, vale? Beraz eman segundutxu batzuk. Ez un safe game, eta hau da gurea, edo nirea, edo, bueno, pizkat egiten nahi naizen partidak edo saioak egiteko edo horrelako zer esan dezakegu, vale? Beraz, pazientzia, misio politeko dela gaur egiteko, zertuko garena egiten, komenzando oraindik, let's play Gemilauntzia Space Program. Bale, bagaude zuzenean, orduan erantzuten zaidan eta bitartean joango naiz partida kargatzen. Bale, primeran doakit, bale, joango botako dut Twitterretik. Let's do Gemilauntzia Space Program. Atuko dugu Twitterrera. Epa. Venga. Listo, Twitterren bota eta Facebooken bota egiten da. Beraz, primeran. Bale, ikusten duzu hor. Bueno, indut edizio peskat kutratxo bat. Baina, bueno. Hori gutxiengokoa da. Kaixo lagunak, hemengo de vueltan, orain honetan Gemilauntzia Space Program jokadekin gaur misio polit bat daukat egitea eta pentsatu du egitea. Besterik gabe, egitea zuek ikusten pixkat eta gauzaz gitza egitea nahi baduzu, besterik gabe. Pasatuko dut jokora, bale? Hemen daukat jarritaia da misioen bentanan, lehioan edo, bale? Epa, okituko dugu, bale, hemen ditugu misio pare bat. Adibidez, orbitatzea ilargia alde batetik. Goan orbit spacewalk nia hartu demon eta horretareko egin behar dugu EVA bat. Ematiko misioa, interesantea da. Eta betatzen nahi naiz aldi berean egitea ilargiarena, bale? Pixkat bidaia ekonomiko ateratzeko, bale? Orduan hartuko dugu hau eta hau. Horretarako, ebiliko dut orain arte sateliteak eta bar jartzeko lebeli dudan koetea ingo diot variante bat, nun jarriko diogun, bueno, behar dugun guztia, baina. Hau da, besterik gabe hau da. Ordeko oso hau izan da, sateliteak jarri dituen nabea, bale? Horren egingo duguna izango da, alde hau, bale, alde hau, adaptatuko dugu. Alde batetik, hau ja soberan dekogu. Jarriko dugu, hau baino elektritxarri, rotamar, monoproplan, pizkat gehiago dauka, baina, bueno, hau aerodinamika gehiago dauka, vale? Guzti hau, kendu dezakegu. Guzti hau fuera, bueno, guzti hau fuera. Orduan kauen la. Bale, hasi behar gara zerotik benetan. Bale, hasi behar gara zerotik, bale, ez da oso komplikatu egiten nabe hori. Berdin zaigu. Hasiko gara zerotik egiten. Hori txorra bat erretzen, hori aldatu beharko lukete, behitu. Nire ustez hori aldatu beharko lukete. Baina, bueno. Nik ez naiz joko honen egilea, beraz. Bale, hartuko dugu hau, jarri behar dugu turistak eramateko hau, bale, eta ere beharko ditugu paratxuteak. Sartzen garen erako, jarriko ditut hauek bi, eta baita ere badazpada jarriko dut hau. Bale, orduan, aldorreatetek hori. Zer gehiago, karga elektrikoa beharko dugu, bataz bateriak, jarriko ditut, pare bat espada. Bueno, hemen, txon, horrendik ez, egon. A ber, hau no. Eta bateria jarriko diogu, hemen, abidez, pare bat hau egun ematen digu, jarriko dizkogu irudo lau gutxienez, bale? Hori izateko, bale. Zer gehiago? Hau teorian
printzipioz, atal guzti hau, etxera itzultzeko. Teoria. Praktika neko espreinia esan daiteke. Jarriko dugu hau, oreka hobeto mantentzeko. Eta orain jarriko dugu hau. Eta honekin, hau. Eta orduan hemen pasako gara, hau erabiltzera, bale? Ez banabil txarto. Jarriko diogu igarriko orbita bat. Gordeko dugu eta kargatuko dugu hau. Bale, ikusteko nola doan. Dekogu bat, motore bat, eta gero beste 3. Bale. Kargatuko dugu orain igarriko orbita bat. Orbita jarri dut, orbita jarri beharrean. Bueno, bat. Dekogu motore hau. Bale. Dekogu hau. Eta gero dekogu beste horrelako E1, E1, E-page, en hour. Bale. Hau pizkat gora. Hemen dekogu hau. Espano el txarto. A ber, ordein dugu, kargatuko dugu bestea, momentutxu batetan, begiratzeko, zein motore txikia edo handia dan, handia da, bale, primeran. Handia da, primeran. 20.000 da eramagu ja, konturatzen zarie zein garesti den, iargera joatea, handia, eta gero dekogu estruktura hau, dugu hauetako bi, eta baditugu baita ere hauetako bi. Bale. 153 tonela da. Tona darmago, bale. Eta ditugu hauetako 6 laguntzeko. Bi. Lau. Eta 6. Bale. Guzti hau da lehenengo fasea. Bale. Aterakentzen dira hauek bi. Gero hau. Ateratzen da hau. Hau. Men aktibatzen da hau eta azkenengoz paratxuteak. Bale, onarte ondo. Orain, zer gehiago beharko dugu espazioan galduta. Bueno, alde batetik eguzki panelak. Bale, oso beharrezkoak dira. Bestela energia gabe gera gaitezke eta hori putada gutxa da. Jarriko dugu adibidez holan. Piskat soberan izatea. Piskat merkago ataltzen ari zeta azkenean, Bale, hori, hau jarriko orbita zibil bat izango denez, ez dut jarriko zientxaren aldetik, ez dut jarriko izango delako bakarrik eramateko jendea kerbaletik, ilargira eta itzultzeko, bale? Beraz, zientxarik ezer. Gero, nahi izatekotan, egin daiteke honen variante bat, nun zientzia lortzeko den eta bar, hau da, nabe zientifiko bat edo esan dezakegu. Bale, orduan alde honetatik ez dut jarriko ezer zibiaren aldetik ezer, bale? Ez dauka berez, ez dauka zera. Kerbal Space Programera jolazten baduzue, gehienok, edo jolazten duzuen gehienok, ziurazki pikutara bidaliko didazue eta zientzia jarriko duzu ere, aprobetxatu behar dalako, bale? Aprobetxatu behar da. Baina, bueno, kasu honetan, neu ez dut holan egingo, bale? Horrelakoa erreserbatuko dut. Printzipioz, gainera, ilargiraino joan nintzen ja da, hartu nuen bioa zientzia, eta bar, nire horreko helburua da, hau ondo ateratzen bada, da, kerbal bat jatzea ilargiko lorzoruan. Hor bai lortuko dudalako zientzia mordo, esan dezakegu, bale? Bale, afuera, mendik, orduan, orain, helburua, a ber, taka, hau oraino, jebedia zen lasa izauden, ezta? Bueno, nik uste dituzio zenbat satelite jarri ditudan jada, eta zenbat
Zastarra hor dagoen botata, itomendeko gu satelite bat ere jartzita ilargia. Hau izan da lehenengo froga ikusteko koete hori kapazala heltzeko ilargira soberan. Orduan orain, kerbal bat. Opa, egon, ez dut gauza bat jarri. Jebedia badago hor, baina turistak ez. Turistak ez daude. Turistak garrantzitsua da jartzea, bestela. Turista eta turista. Venga. Bueno, orain da, lehenengo aldia, jebedia joan da jada ilargira espandu txarto. Eta itxuli da, bizirik itxuli da. Bueno, kargak eta bar jokoaren mogidak. Vale, hortxe, hor ditu gure turistak. Vale, golan, hortxe. Eta gora, ilargira. Guazen ilargira, lagun maitagarriok. Orduan, egin behar dugu orbita bat ilargian, alde batetik, eta gero eba bat egin hor, bale? Hori da gure, ostia, ez dut jarri hemen, zera. Aerodinamika gehiago ematen digu, baina, bueno, ez da, rentxartan ez digu asko afektaten, bale? Horren, atmosferatik aterako gara berdin, beraz primeran. Koete hauek, koete solido hauek oso onak dira, oso onak eta oso ondo komendagarriak erabiltzeko. Bale, orgoaz, 27.000 momentuz. Ondo, iaia hemendik aterako gara, bale? Atmosferaren alde txarrenetik aterako gara, bale, 7.000 behitu ze ondo goazen. Batikoki atmosferatik ateratzen gaitu hori. Bale, hau doren fuera. Ez ditut ondo jarri? Ez ditut ondo jarri, bale. Vale. Fallo, ez ditut ondo jarri. Fallo de novato. Delakoa ez ditut ondo jarri. Markatu. Esan guzti, zera asola, gero pisu gehiago dala. Hori da asola zeidana. Pisu hori gero erramateko, claro. Gero eta pisu gehiago, gero eta txarrago. Gero eta pisu gehiago, gero eta gasolina gehiago, berda? Eta aldi berean, honen kobratzen duena, hau jarriko diogu holan, eta jarriko diogu baita ere, hau, espada, hemen hor ondo mantentzeko. Safe, turista gode jarrita, ez da? Bai, venga. Safe eta gora. Kontratua sare joko honetan, guk indar bat behar dugula atmosferatik ateratzeko. Indar hori egiteko gasolina behar dugula. Eta aldi berean gasolina pisu esla dala mugitu behar dana, eta horrek be erresistentziara egiten digu. Alde batetik atmosfera egiten digu erresistentzia, eta alde batetik gure koetearen pisua be erresistentziara egiten digu. Orduan, pentsatu behar da, guk gure impultsoarekin lortu behar dugula erresistentzia hori irabaztea gora joateko. Orduan, saiatu behar gara, ziklo bizioso hori ez apurtzea, eta ez saiatu behar gara bizkat aerodinamikarekin jolastea eta lako gauzekin. Bale, ez dela dena ez dela jatzea 5.000 koete, azkenean, claro, 5.000 koete jatzezten, azkenean, bai, joango da gora. Baina horrek daukan kontsumoa, benetan, bestiala dara eta ez duela benezi. Eta horretaz aparte, dirua. Kostatzen zaigula, kasu honetan, diru mordo, eta seguro interesatzen, diru mordo hori gaztau egitea jokoan. Karrera basaude, ni bezala karrera egiten basaude. Sandboxa egiten basauz, zego asko asola, bez. Bera, joango gara, 80 graduko orbita batera, bale? Ez du egin orbitak erbalen inguruan. Ez gara helduko orbita bat egitera, ibat joaten da, Bale, hau da, koete luzearen movida.
asko joaten dala, bale? Beraz, kontu zili bar zarie, kasu honetan, eleko du koete hau, eta zurazki honen atal bat, gero ilargira egiteko maniobrak. Beste osa bat, gomendatzen dizuet, karreran gutxenez izatea posible maniobrak egitea eta bat. Horrek asko lagunduko dizue, bale? Ez dizue, ez dizue bizitza salauko, bale? Baina izan daiteke, jovenetan izan daiteke, egia esan da, kerbalera itzultzearen eta ez itzultzearen arteko ezberdintasuna. Agur. Zemateko, bale, haundituko dugu oraindik gehiago. Interesatzen zaitu oraindik gehiago haunditzea denbora izateko maniobrak egiteko, bale? Zenbat, espazioko zakarrontxa deko dan hor. Bale, eta starjet, lan gero. Musika kendu diot, bai. Nahi etzen duzunez, musika kendu diot, bale? Normalan gomendatzen da orbita bat egitea, holan ilargia beste puntan harrapatzen badizue, zera. Maniobrak errez egin izateko eta bar. Nik kasu honetan, zait asko interesatzen hori, ilargia hemendik dabil, eta guziurazki hemendik eginda maniobra edo berarekin topo egin ahal izango dugu, bale? Ez dut uste horrelako arazorik ez izatea. Teorian honekin jarri behar gara orbitan eta ilargitik itzuli kerbalera. Eta gero honekin rentaradarako eta soberan izango genuke. Printzipioz, hori da ideia. Gero mobidak eretar dira, arazoak egon daitezke eta nordaki zer gehiago. Sateliteo adibidez, horrekin horrelako koete batekin jarri nuen orbitan inorako arazorik gabe. Dugu pizkatzu bat gehiago, apopsisean, progreizan abiadura gehiago ematen digulako. Zengoaz, bale, deposito erdia, gutxi gora bera. Bale. Bale, pizkat gehiago emango diogu. Jargia nahiko txarto dekogu kokatuta orokorrean, oraintxe bertan, baina bueno. Nik uste ez dara izango beste munduko arazo larriena. Guk gero eta gorago joan da, maniobra egiteko, gero eta abiadura gutxego deko gulako, orduan hor, ilargiak abantailara hasiko dago. Bale, jetxiko dugu. Eta orain, hemen izaiatuko gara, maniobra bat egiten nun. Karo, ilargia egongo da, behitu. A ver. Ja, hor pizkat. Eta oso zer eginda, behar bat da. Hor dago, hortxe. Hortxe deko puntutxo bat joaten gara, ez dakin oraino. Kerbin apopsis 33.000. Joder, ia mimuseraino. Bueno, ez da maniobra oso bortitza, ia esan da. Beitu, erabiltzen dugu ilargia joateko euski orbita batera. Bale, orduan, orain, joango gara, jantziko gara, hemen, eta, ealiko dugu hau, bale, ditugu hor ikusten dituzue, 10 minutu, 10 minutu teorian maniobra azteko. Gauza da, dekogun egin behar dugun maniobrarekin argi eta garbi, ezin dugula hor justo 0 puntuan hasi, orduan pizkat lehenago hasi beharko gara. Horregatik hau, maniobrena ez da perfektuena, baina bai laguntzen digula asko eta askotan gasolina aurrezten, be. Bale? Orduan, gomendatzen dizuet izatea. Asko, gainera. Batzutan gasolin
pillo aurrezten duzu txatarra edo txorrada honegaz. Bale, emango diogu kaina. Gutxi gara era, nahiko antzeko. Ondo kalkulatu dut hor, kasu honetan. Bale. Horgoa apoapsisa handitzen. Apoapsisa da zirkunferentzia bateko punturik handiena, bale? Eta punturik txikiena periapsisa deitzen zaio. Hori da, oitu behar zareten, jokonetan oitu behar zareten hitzak erabiltzera, eta ia ziratik helbeko dituzuen hitzak. Apoapsisa, periapsisa, prograde, retrograde, debris, era hau adbidez, debris, hori ikusten duzu, periapsisa eta guzti deko guia da. Kongo gara astiro, pero hendik ekondo doa gauza, vale, zai. Niko maniobra sensibleroa da, eta hortxe, vale, listo. Gainera, nire dugu dut, txartu egiten badugu hau, Kerbineko orbita batera egingo dugu, beraz, primeran. Orduan, urrengo urratxa ondo goba gasolinaz gainera, urrengo urratxa da, ilargiaren periapsisan ezartzea eta hor orbita bat egitea. Lehenik eta behin, joango gara, ilargiraino, argi da garbi. Ikusten nola hor ilargia abantaira ezten duen guk kristona edura galtzen dugu eta ilargia distantziak moztu egiten gaitu. Bale. Deko gur satelite bat gainera jarritaia da. Eta berarekin, bere debritak, ez daktik amaitu duten, behitu hor daude. Dago nahiko orbita basuan satelite hori, Hori normalean orokorrean ez egin edo, vale, ez da beste, bada espada, besterik gabe. Ez dugun ez asko behar, jetxeko ala pizkatxoat gehiago, betu ikusteko jake gasolina dekogun. Bueno, hortza, adibidez. Vale, orduan, orain, hau, RCS-ak aktibatuko ditugu, vale, dira maniobrak egiteko edo, hau, mugitzeko, nabea mugitzeko laguntzen diguna. Eta, sasa, mantentzeko estabilitatea, vale. Ordu batetan egingo dugu maniobra, ez da maniobra oso konplikatua. Orduan, alde batetik ja, turistak egin dute bere helburua. Etaren gure helburua bete behar dugu. Bestela misio ezaigu oso errentable ateratzen, bale? Bale, hortik gutxo gara bera. Ikusten duzuen nola angulua edo aldatzen duen dena, eta pixkanaka ilargera izten doa. Bale, ondo. Bale, orain, apoapsisa murriztea da. Apoapsisa murrizten goaz. Edo periapsisa hobeto esan da, barkatu, erratu egin naz. Eta orain, periapsisan gaudenean, egingo dugu, bueno, misioa eskatzen diguna. Piskat gehiago murriztuko dugu, porque soy un chulo de puta madre. Gure turistak ja posit daude, heldu garelako. Desaktivatuko dugu hau, energia ez gaztau egiteko. Eta orain jitsiko gara periapsisera, pizka bat suerte batekin, eguzkia eguna harrapatuko gaituela. Eta orain egin behar dugu, behitor dekogu Kerbin, eta hemen atzen dekogu ilargia. Baina egin behar dugu EVA bat, misoa emateko, listo, eman dugu misoa, orain egingo dut EVA report, ez dugu zer ematen, bale. B, eta orain jada, joan gaitezke, bueltan, etxera. Orduan, orain egin behar duguna da, zeta ez taiet, ez, hori ez nuen nahi, zeta taiet, bale. Orduan, orain egin behar duguna da, hemen maniobratxo bat, nun, Kerbineko orbitan jartzen garera, adibidez, hau, edo igual, pizkat gehiago badugu, bueno, hortxe, hemen utziko dugu, eta orain, hemen utziko dugu, hau, maniobra hau, bale? Ez dela oso bortitza, esan dezakegu. Baina gasolinaz nahi kondo goaz, oraindik, geratzen zaigu hemen pizkatxoan, maniobra pare bat egiteko. Beraz alde horretatik primeran. Epa, joder, joan zaite. Pintxa! Bueno, berdin dago, gauza da, Kerbineko
ikusiko dugu non geratzen zaigun apoapsisa, eta apoapsisetik maniobra bat egingo dugu, hortxe. Vale. Orduan, orain apoapsisetik, edo periapsisetik altuera gutxiago daukala, maniobra bat egingo dugu, apoapsisa murrizteko, usten gaituenan, nik eta atera behar gara jarriko orbitatik. Vale. Periapsisera goazela, egingo dugu hemen, periapsisean. Usten bagaitu, eskerrik asko. Zeko utz diezaguk ezu periapsisean maniobratxo bat egiten, mesedez? Besteak beste etxera itxuri ahal izateko, bueno, ezin baduzu ez dakiz zergatik bugeatu egingo zen edo, bale? Oso simplea da, jartzen zarie, bueno, horrentxartan normala dezuzte, bale? Jartzen zarie retrogradizan eta hor kaina ematen diozue, bale? Oso simplea da. Ez daka beste munduko misterio haundirik. Retrogradizan jarrita, jartzen zarete periapsisean, kasu honetan, apoapsisean be egin dezakezu, baina periapsisera joango naiz altura gutxiago daukalako. Gero beraz, horrek esan gure dau, abiadura gutxiago izango dugula. Eta ahal izatekotan, uretan, uretan aterrizau ahal izatekotan. Beitu ikusten duzu zerako abiaduran murrizten den. Bueno, jarraituko dugu, bai, total. Horren, periapsisa zena, apoapsisa biakatu da. Vale. Lasaitasunez 300 arte edo kontsumitu dezakegu. Pizkatxo bat gehiago be. Bueno, egia esan da, lehenik eta behin periapsisa kendu behar dugu. Etxe dezakegu. Vale, eta xatuko gara uretara heltzen, bale? Hortik. Vale, orain dator, ja punturik arriesgatuena eta ingo dudana F5. Bada espada. F5 da gordetxeko ikusi duzuenez, bale? Orduan, orain dator movida. Zein da movida? Atmosfera frenago egin behar gaituela, beroa, frikzioarekin beroa egiten dela, eta abiadura asko hartuko dugula. Jarriko dute referentziaz Surfaceko zera, abiadura, paratxuta irekitzeko garrantzia handiago laukalako. Vale. Dekogu 1600 lurrarekin konparatuta, vale? Ez da abiadura oso bortitza momentuz, hemendik nahikotxo jitsi behar gara. Eta xurazki atmosfera edo maniobrak egiten hor mugitzen. Ametuko dugu frenada, vale. 2000-tik nahiko abiadura potentea da, beraz. Zaitu gunez pizkat murrizten. Hortik edo. Ezke, gasolinin gutxi geratzen zaigu eta oraindik hartura nahikotxo jetxi behar dugu. Erdi iluntasunean gaude. Bimila bosteun, txabal. Abiadura, kriston abiadura dekogu, Kristonekoa. Hau da, hemen dator komplikatuena. Bueno, gutxenez, uran jauziko gara, hori ona da. Esan dezakegu ona dala, pero eta mazazpimila, baraziko goren kaina emoten, bai edo bai, hemen bero asko sortuko dalako. Zurazki bateriaren bat edo lehertuko dau. Motorea. Vale, motor... ¿Qué dices? Benetan! Are you fucking serious me? Vale, bordun, horrek suposatzen du itzultzeko energia guar dugula. Errentradan. Eta ezakit nondik atera, pisu nahikotxo dekogulako. Pisu nahikotxo dekogu. Vale, a ver, hau kendu dezakegu.
Eta hau eta hau kendu dezakegu. Zein jarri? Ze jarri hobeto esan da. Igual, claro, es que behatzen un gramo, bak, faltan eskigu hor eta hau tonelada eta erdi dauka, ja 3 tonelada ari da, ja... Hor kendu ditzakegu. Adibidez... 3 tonelada, eskau tonelada eta erdi da bakoitzeko. Pentsala ez kantitatea da. Lau como 5 tonelada. Es que... Nez eta hau jarri tonelada erdi dala, hau jarrita beste tonelada erdi, oza, tonelada bat. 2 tonelada. Bitona eta... Bueno, hau ez da ezebez. 2 tona eta erdi edo, beharko genituzke. Hordeko gu tona bat. Eta... Nondik ateratzen dute beste tona? Panelak ez dira... Ez da ezebez. Hombre, epa. Hauke paratzute hauek kendu ditzazket. Eta utzi bakarrik bestea. Nu naiz, hemendik onbarzara. Hau. Adibidez, vale? Hemen ja tona bat irabazi dut. Osa, tona bat 1 gramo. Irabazi dut hor ja, bueno, baso zer bada. Ontxienez. Nondik atera. Nondik irabazi pisu gehiago. A ber, gauza izango litzateke. Hau egi jartzea. Hemen adibidez. Hoiekin bat. Txon, hauek ez. Ozen bada joska hoia tona eta piku. Ez que... Ez da erreza, Ez da erraza. Ez da erraza. Hau dana pentsatzea ez da erraza. Gara, okendu ditzakegu. Vale. Zau. Hemen joango... Epa, paratzutea ez. Txo. Hau hemen joango litzateke. Vale. Berbada gauza da izango litzateke, igual itxarotea Engo dut beste fro bat, itxarongo dut ilargia pizkat aurrerago egot izatera holan maniobran gasolina gutxiago kontsumituko nuke eta hor gasolina gehiago izango nuke. Orduan horrek abantaiak dira, dena, alde guztetatik. Zituko naiz hori egiten, bale? Orduan, horrein, mantenduko dut, pisua kendu diot, baina bueno, ez talanen jango dugu buruan, nola kendu pisua joateko, hiltzeko eta itzultzeko. Bale, albeste alde batetik, lotzen dugunean orbita, jargian orbita, ez dut zer gehiago egingo, bale? Ez dut murriztuko, ez hor gasunean kontsumitzen dugulako, eta ez hori interesatzen. Bale? Orduan, alde batetik. Ilargia, zuretzat ilargira, joango nintzateke gauero. Jarriko du pizkat gehiago, etxarengo dugu horrezorre izatera, gehien bat, bale? Bale, hortik adibidez. Txonez, pizko bat aurrerago. Pizkat aurrerago, bai. Etxe bertan toki pizko bat txarrean guko hemen gaude eta ilargia guztiz kontlakora dekogu. Gauza da, adibidez, hor. Hemen, gukataratzen garenean, norabide honetara joango gara,
Eta ilargia hemendik dago. Osea, guk aterako garen norabidea izango da hau, eta ja zuzenean ilargiaren trajektorian gaude. Hala, orduan, hau, holan egingo dugu, eta kaina. Lasaitasun osoz, ilargirako az, beste saiakeran, arr! Ale, pues. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero. Edo bete esan da, zuretzat ilargira jo nintzateke gauero. Epa, jotan zaida sagua pikutara. Animo, gora, gora, joan nere laguna, gora, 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 Beti zu bezala, gora, dana gora. Beti zu. Beti protamlaumia oso altura hona eramaten gaitu, koete hauek. Ben, fuera, eta orain, largoetan gara ondoruko, kontuz. Atmosfera, frikzioa, beroa, berdin, abiadura galtzea. Kontuz gauza hauekin, mugimendu honekin kontuz, koetea apur daitekelako. Baina, orduan, hor murriztuko du pizkatxo bat, eta orain, abiadura gehiago. Badirudi... baina... Hortz. Kontxo. Hor mantendu. Txo. Joan inora. Hortz. Horren osoa zela. Onero erogeta 3.000. Hau kriston putada da, Osea, kontu zibili horrekin, zaren eta... Nabe apurtxarena... Ikusten nola mugitzen den, nabe apurtxarena ez da ideia ona. Beraz, hobeagoa da pizkat abidara gutxegoan kontsumitza gasolina, nabe apurtxa baino, sinistu. Zindagizut! Hortxe. Eta orain, pizkat berago, hortxe. Eta orain, gora. Pizkat gorago, egiteko gero maniobra. Bale, guk norabide honetan ateratzen gabiltz, gutxi gora bera, eta ilargia hemen dago. Beraz, eskoz ere errezago izango da ilargiarekin topatzea. Bale? Hori da teoria. Zatuko gara eliketa gasolina gehien murriztea honekin jaisten gauden aldi berean hau erabiltzeko abiadura murrizteko baita ere, bale? Ziurazki ez dugu emango. Ziurazki. Baina gauza da gutxienez kerbal guztiak bizirik heltzea. Bereziki turistak. Jabedia hiltzen bada, bueno, nola esaten da, por un mal mayor edo nola esaten da, hori muere por algo mayor. Baina, turista biltzea da, putada, fama galtzea da. Gero pentsatu behar dut egitea sistema bat, ez dakit ikusi duzuen Planetes animea ikusten nabil horrentz bertan, eta da, ez da beste munduko anime bat, bale? Baina oso polita dago, hitz egiten duelako edo protagonistak dira justo ilargian esango nuen, baina ez, ilargian ez. Lan egiten dute zera, debritak batzen, eta oso polita da, nola, oso ondo azaltzen dute nola zera, torloiu bat, planetan edo lurran orbitan dagoen torloiu bat, bale? Izan daiteke bizitza, osea, espazioan, izan daiteke arma... Ez nuen hau espero...
Pizkat murriztu. Hortxe. Beitu. Ostia, ba, maniobra lehen baino potentiagoa da, Baina, bueno. Horretarako berba da, a ber, ama segundu bat, hemen adibidez egiten badut maniobra. Karo, araterako da, eta... Egon. Egon, Ara, murriztu. Guk hor gaude. Bale, ez. Keba, bale, onuntz joan behar gara, jo behar dugu. Bai edo bai, eta deku 4 minutu orain berriz errekuperatzeko maniobra hori. Vale, hortxe, 1100. Piskat lehen baino piskat potenteago azkenean, Ez eit ondo atera, ez dut oso ondo egin, baina bueno. Berdin dago. 4 minutu, bale, 2 minutura arte aurreratuko dugu denbora. 2 minutu. A ber, orain gokoan ondo egiten dugun. Espero baietz. 2 minutu eta erdi, bueno. Bueno, esan dezakegu, orain zerako zatitxo honetan, gasolin pizkanta aurreztu duguna, hemen gaudela erabiltzen, beraz, bueno. Zurazki gehiago aterata, leonago, egin genezakela, zera, maniobra eta hor, baina, bueno, berdin dago. Gauza da, ilargira heltzea eta itzultzea bi zirik. Ez orain berri sartzean orbitan, gertatu zaiguna, bi zirik. Kerbal guztiak garrantzitsuak dira eta animo poapsis hori jarriko gara berriz ere 16.000 baitu. Lehen eta merumian jarri gara orain 16.000. Ondo, gutxenez hori murriztu dugu. Ez dago txarto. Bat ere txarto. Eta gero ja zuzenen jartzen gara, hauza da hemen orbita bat egin behar dugula bai edo bai. Ez dela, zeigo zetarako balio. Vale. Venga, animo. Nengo ja gutxi falta zaigu. Zuen nahi kotxo deko oraindik. Animo, pizkatxo bat gehiago. Suave. Xup, hortxe. Primeran. Listo. Ya está. Bagaude. Ilargirako orbitan jartzeko bidean. Tenin segundu batetan. Vale, venga. Eta aurrera. Vale, gainera, ilargira saltzen garenean be, zurazki abiadura gehiago izango dugu, nik uste, edo antzeko parecido. Kauen zotz! Bueno, horrendik gaude ilargiko orbitan. Vale, lasai, ez da ezer gertatu. Hortxe gaude ilargiko orbitan berriz ere, epa. Vale, zain bat. Latzen nabil. Bueno, berdin zait, gero zuzenduko dut hau. Nodote plus hostia. Juan zait atxamarra, kagada. Lasai robote, zuzendu alduzula. Hortxe. Maniobra potentea, baina egin dezakezu. Animo. Piskat hau gutxenez jartzea eta ez dugu emango gasolina berriz ezta. Men joan zait pillo burua. Kauen sos.
Vale. Eta orain, hemendik gaudelarik adibidez. Epa, ez. Maniobra. Karo, baina, eske orain dago hemen movida bat. Hon murrizten dut, baina ez dut egiten orbita. Horret egiteko egin behar dut, hau. Eta honekin ja, bueno, 1,70 ez da asko bez. Vale. 5 ordu. Eta orain bai goazela txarto gasoliniaz. Lehen ez gara heldu, orain txartoago. Ke putada. Venga, a ver. Hortxe. Zatu behar gara. Osea, ja, onaino heldu gara, zatu behar gara. Bale, lehen gorde dut. Orain konturatzen naiz, egin dezaket F6 edo F9 eta birkargatu. Egia esan, orain konturatzen naizela. Bale, robote! Berriz ere pintxa. Platiko kilda dago, baina bueno. Hemen egituko diogu maniobra. Maniobra nahiko txikitsua da, esurazki. Zehazten nahiz aliketa gehien murrizten maniobra ateratzeko. Osea, zuzenean ateratzeko motore honekin. Venga. Board eta pagoa zi argitik orain etxera berriz. Zaituko gara beste egingo diote F9. Eta 5 minutu. Zakite emango didan, dekodan depositoagaz. Eta 5 minutu. Txoak gehiago horretu ezakegu, maniobra oso txikitxoa da, bale? Baina bada espada. Bale, hor geratu zaigu. Epa. Txoak gehiago, alik eta gutxien gastatu behar dugu oraintxe bertan. Bale, hortxe. Horrekin, txoak gehiago, bada espada. Periapsisa, honen ikusiko dugu non jartzen garen, nola den gure orbita. Eta horren arabera, egingo dugu periapsisean edo apoapsisean maniobra. Neiko handia da, bazkenean lehen bezain antzeko parezido. Vale. Ba, apoapsisean egingo dugu maniobra. Neiko handia dala. Baina, bueno. Eta morriztuko dugu hor arte. Endezakuguna beste gauza bat da. Ez dugu egingo. Atmosferak atmosferak egitea bere lana. Eta aiodura murriz talde batetik eta apoapsisa geistea. Hala nire, ja gasolina kontsumitzera jarrita, baina berdin zait, 2 egun, ostia. Ba, 11 egun daramagu misio egiteko, osea. Joango gara, tokitxoa bilatzen. Hementxe, bale. Hortxe, bale. Eta, zenbat, berronda, ez da maniobra oso potente, hori bai, hori gustoko daukat. Maniobra oso astuna izan dezakegu. Lehen egin dugun maniobra oso astuna izan da, hemen gure zera, Kerbinera berriz itzultzeko egin dugun maniobra oso astuna izan da, eta oraingoa ez da astuna, hori asko lagunduko digu. Hain urrun gaude, esan dezakegu nun nahikotxo afektau egiten dugun. Vale, hortxe.
gutxirekin asko egiten diogu eragin, bale? Hori da, normala da. Gero eta gravitate puntutik gero eta hurbilago, gero eta gasolin gehiago berko duzue, egiteko maniobra bat, gero eta urrunago, gero eta gasolin gutxiago. Alanda ere erretzen nabil, Espentsa. Eta, bale, hortxe. Bale, orain altura murriztera, hanbean ilargia eta kerbin. Kaixo ilargi, maitegarri hori. Guazen hortxe. Momentu saiadura ondo goaz. Orain ja, hasi beharko ginateke. Oraindik nahiko altu gaude. Igual 50.000 metrotara edo helduta. Uran jaustea gustoko dut hori bai. Vale. 260.000, joder, eski kriston abiadura da, Eta, claro, lurrarekin ikusita, pizkatxo bat gutxiago, baina, bueno, alanda ere, ja, nahiko potentea da, eta orain, hasi beharko ginateke hemendik edo, 70.000 metrotan, gutxi gora bera, nik uste hor, ja, nahiko puntu egokia izango dala. Abiadura murrizten hasteko. Edo taia da, total, gasolinaren movida, Erutzeko digo atmosferari lan gehiago egiten. Egun joan behar gara ja abiadura murrizten, olan atmosferaren atal larrienera altzen garen erako. Usten nola orain ez garen erretzen. Bueno, bai, erretzen bai, baina askoz ere gutxiago. Sos. Cago en sos. Me cago en la ostra. Vale. Tengo dut F9. Jongo gara adibidez. Tengo dut F9 lehen egin duguna. Lehen gorde dugu F9 zen kargatzeko ez bana biltzarto. Está, zen kargatzeko partida. A ver. Es que beldur naiz. Load save. Vale, badaezpada, egingo dudan badaezpada save game, quick save amabi, vale? Quick save amabi. Eta quick save hau, select. Amabi garrena da gurea, Ez hastu. Vale, hau izan da, bai. Bai, ez da. We have performed a spacewalk in orbit of the moon, vale. Moon. Vale, bai, hau izan da misioa, vale, ondo, orain. Hemen. Hemen eskoz ere eskazago gaude gasolinaz, Zeratuko gara honekin, a ber. Egin dezakegula, nik uste baietz. Berez potentziala dauka nabe hau. Igual, largoetan barmilan edo, igual hasi barko gara erretzen. Ikusi duzuenez, nahiko jaur arazoak hasi direnerako, nahiko abiadura askoz ere murriztuagoa geneukan.
Baita ere gasolina gehiago. Orain baino gehiago. Vale, a ver, altura 1.000, vale. Barbada, hasiko naiz jada erretzen gasolina. Abiadura potentea dekogu eta altura jisten dugu nahiko harin, Bitu ja, 30.000an gaude. Meneko eskazorazke egongo da altueran noiz hasi eta noiz erretzen hasi. Hori ondo egina. Nahikotxo salba gaitezke. Eskat lehenago salbarandu hau frogatxa. Jazta, hori erretzen da, hori berotzen dabil, pillo. Tio! Vale, orain jada maniobrak egitea, baina ez gara salbatuko, ez gara salbatzen, salbatzen gara. Venga, mesede, salbatu, Dios, ama. Ez gara salbatzen. Gutxigatik. Vale, lehenago hasi behar gara erretzen, vale, gutxigatik ez gara salbatu. Gutxigatik. Pizkat lehenago hasi behar gara erretzen orduan. Vale. Norbait deika. A ver, segundo, lagunek, baikatu. ¿Bai? ¿Sí? Ah, dime, ¿qué tal? Ah, vale, espérate, a eso voy, a eso iba justo. Que coja el bloquito de notas y un boli, este mismo. A ver, dime. Coreca, Aiboa. Veme el Coreca. Aiboa. Aiboa. Sí. Vale. Avenida Los, te digo en la dirección. Avenida Los Chotos. Avenida Los Chotos. Sí. ¿Qué nombre? Mira, Los Chotos. El número 8. Vale, sí, Y el teléfono del centro es 94. Vale, un segundo. 430. Espera. 94 430 82 28. 82 28. Vale, ¿Vale? perfecto. Seguramente la semana que viene así te llamaremos para que pases a recoger el convenio. ¿Vale? Vale, perfecto. Y en principio nada más que esperes porque son ellos los que se pondrán en contacto contigo para ir al centro. Si tú ves que se acerca la fecha y no te han llamado, pues llamas tú o te pasas. ¿Sabes dónde queda esto más o menos? No, pero ahora miraré en el Google Maps, así que... Vale, te digo, está cerquita de Fadura. Vale, Fadura ya conozco, sí. Pues esta es la recta que va Vale, desde Fadura un poquito más adelante. vale. Perfecto. ¿Vale? El metro de Aiboa te dejaría bien si quieres bajar una vez. Vale, vale, perfecto. Muchas gracias. Agur. Agur. Vale, a ver, segundo bat, orain, ez dakitela entzuten zeinan, vale, bai, entzuten zait, vale. Primera, balkatu, justo ditu didate esateko nora noan praktiketara. Ok, more or less. Vale, bau berriz kargatuko dugu, eta koska dau lehenago, gasolina lehenago erretzen hastea, baina bez oso lehenago. Orduan. Vale. Retrogradera goaz. Retrograde. Oda prograde o retrograde. Ez dut ondo ikusten. Bueno, hendik jaitxe behar gara. Ez dut retrograde dala hori, beraz. Hortxe. Prograde bada be, principios, ez aiguazkoa sola,
Zeren eta progreize egiteko oraintxe bertan abiadura irabazi behar dugu, beraz. Abiadura. Jausten ari gauden abiadura hori murriztu. What? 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 Zer gertatu da haintxe bertan? What? Bug? It's a bug? Maybe. A ver, load save, quit save, select. It's a bug, maybe, that. Matxu maitia. Vale, Kervin, maitagarri hori. Zugana itzultzen gara. Vale, hori be, beste gozatxo bat ez izan como yo de locos y que os frene la atmosfera, porque nik zoro nago eta egin dut, baina ez da munduko hoberena, jakin dezazuen. Vale, hortxe, 800 metro, jaitsi behar du oraindik gehiago, 700, 600, 1.000 bat metotaraino, 1.000 bat metotaraino, gutxi gora bera, eta horazeko naiz ja gasolina kontsumitzen. 1.000 ama edo horrelako zeo zer. Vale, orduan, orain, hemen, eta pizkat gehiago, 1.000 ama edo horrelako zeo zer. Orain, 120.000, eta hortxe. Orain bai hasiko gara murrizten gure abiadura. Eta ez izan nahin leloak hemen aktibatzeko paratxuteak. Bestela paratxute gabe geratuko zarie. Vale? Osa, burua pizkat erabili. Atmosfera zerkatu behar duzuela oraindik. Eta atmosfera oso txarra da. Paratxuten txarako oraindik gehiago. Bale, orain nahiko ondo goaz, baina gasolinaz nahiko txartu. Bale, orain berotzen bazarete, bueno, a ver, ulertzen hauze, bale, koetea berotzen bada, egin behar duzuna da mugitu. Kondenatu bat bezala, beroa atal ezberdinetan afektatzeko, bale? Hauzoz, bale, abiadura nahiko estampatu egingo gara, bai, estampatuko gara, 3.000 metro, estampatuko gara, 2.000 metro, estampatzen gara, ez gara estampatzen, bai, ez, mesedez, estampatu gara. Pizkat lehenago oraindik. Edo igual ez mugitzea hainbat. Badeko hor iaia. A ver, load game, badeko goiaia. Egin dezakegu. Egin daiteke. Ez da imposible, egin daiteke. Komplikatua da, bai, baina egin dezakegu. Haintxe bertan iaia lortu dugu adibidez. Vale, a ver, venga, guazen kerbalera. Jebedia, ez duzu nola baiteko déjà vu bat. A ver. Ba, 150.000 nada aktibatuko dugu adibidez. Hor joango gara tanteatzen, hor dau koska. Tanteatzea,
Eta justo aurkitzea puntu bat nun Vale, hortxe, venga. Venga! Orain gurea da. Hor, sentik bihotxan kokoro sentitzen dut, kokoron. Demasiado tamene. Venga. Ánimo. Mila sortzireun. Mila zazpireun. Gasolina gabe. Hor, abiadura molestengo eta hori zego interesatzen. Eta hauen tal. Ez, hau ez. Hortik, hemendik. Txut. Partikulen soinuak eta bar oso ondo egina daude, Venga, Mercedes. Orain pizkatu beto goaz. Saska! Salbatu gara! Iari da Juan itxuli eta bizirik. Bai, orain bai. Dio, egun pikaina da gaur. Egun pikaina. Iari da Juan gara itxuli eta bizirik. Bai, mesedez lortu dugu. Ordu bete, baina lortu dugu. Azkenean, lortu dugu. Eta orain titiro batetan hartuko dugu urreko zeinplat, gauzatxo bat, holan. Honek esan nahi dau, posible dugula, report, text surface. Honek esan nahi dau, posible dugula ilargira joatea turistekin. Eta pizkat hobetuta nabe hau, egin dezakegula ilargira joan, geratu, eta gero bueltan itzuli. Izan da horrentxe bertan, gure nagusi jaunarantzako, ito bat egin du gure entxe bertan. Ito bat. Lortu dugu joan, eta itzultzea, eta bizirik itzultzea. Hori oso garrantzitsua dala. Primeran. Esperientzia bat irabazi du gure jebedia, beitu. Joan gara eta itzuli gara, primeran. Ba, gure gaurko saioa, ja, hementxe bertan utziko dugu. Equatorial Orbit of Kerbal. Hau, bueno, 0 grado, ekuatoriala da 0 grado, bai. 12.000, hostia. Dura desentea da, Hau egiteko, bueno, ez da oso komplikatua. Egin dezakegu momentu bat, bueno, ez dute egingo, baina ez da oso komplikatua zatete da jartza. Esan da for space around Kerbin, linear decoupler in flight over Kerbin. Leskatekoak ezin ditut egin. Gustatuko leitzatek gantxoren bat edo horrelako zozer izatea egiteko. Testet, launch site. Bete. Hau, eta hau, hartuko ditugu eta egingo ditugu ja momentu batetan. Eta hauek ezin ditut egin honetxe bertan. Ez dut bardiren egazkinen atalak egiteko. Ale, lortu dugu, joan gara eta etzuli gara eta bizirik. Beraz, ilarriko orbitaraino hel gaitezke. Bale, zer bat dut, fuel engine, liquid fuel engine. Hau, lauliko dut argita bere. Liquid fuel engine, RE10.
R-E-A-L amar. Hau, eta test S bat, S bat. Hau. Vale. Txoin, ingo diot holan. Hau hemen. Hau onartiguko dut. Jarriko diogu. Hau, eta hau hemen, eta orain hau usteko, ez dugu nahi piezan galdu nahi, vale? Simpleki izango da pla, osea, pipa, fuera. Ai, ama. Kargatu, eta zaska. Bai, apurtu egin da. Eta orain hau hemen. Listo. Dena lortuta. Jasta. Bi misio gehiago poltsikora. Ez dira oso komplikatu, ja tira baten egin ditzakegu eta pista. Baina, bueno, gorkoa lortu dugu egite azkenean. Gorko helburua. Partikula hauek oso ondo utzi dituzte, oso politak. Egia esan da, oso gustoko daukat partikula horiek. 293.000. Zein polita den dirua izatea, ezta? Ba, hau bakatek emitzen guna, moiker baletik unlimitedera izatea zego asko interesatzen. Berro dago onditzen interesatzen zaigu, bale? Unlimited izateko dana, baina oraindik dirua ez deko. Eta hobe, ja asteroidekin eta barazial izateko. Baina, bueno, onarte gaurko saioa, espero guztiok izatea, guztiok esan dozue, padak izan barrozuen eta esterik gabe, zaindu eta horren garte lagunok,